Kaixo, ni Andrea Martinez naiz, eta, Deustoko ikaslea izan naiz, fisioterapiako graduan. Eta, momentu honetan aman lanean nabil, rehabilitazioko unitatean, bai respiko unitatean eta kardio-metaboliko eta onkologiko unitatean. Orduan, nire intentzio eksperto honekin pixkat sakontzea zen, bai respiko eta kardioko temarioan edo, baina baita metabolikoko eta onkologikoko sektorean. Eta, esperto honek hori eman dit, orduan, puntu alde oso positibo bat da. Eta, aparte, esperientzia bezala, justo gaur azken eguna da, parte praktikoana, eta oso esperientzia ona izan da, asko ikasi dugu, bagenekan base teoriko bat aurretik ikasita eta oso aplikablea izan da bai eguneroko pazientekin lan egiteko eta baita generalean teoria horri aplikabilitate bat emateko. Orduan, esperientzia ona izan da eta nik gomendatzen dizuet espertera etortzea.